Gure kantugintzan aski ezagun egin zen beste baladaetako bat, Xabier Leteren San Martin azken larrosa izan zen. 76an grabatu zuen kantua Letek eta Kantatzera noazu disko zoragarrian eman zuen argitara, Izarren hautsa eta beste hainbat kanta ezagunekin batera. Diskoan, kantua bere osotasunean Leterena zela zioen arren, hitzak ziren Leterenak, doinua beste munstro honena baitzen. Cette saison, c'est toi, ma belle, qui a fait les frais de son jeu, toi qui as payé la gabelle. Georges Brassens gerra osteko frantziar kantari ospetsuenetakoa izan zen, eta mundu osoan lortu zuen fama bere poesia fin eta umoretsuari esker. Saturne, le copain d'abord izeneko diskoan grabatu zuen 1964an. C'est pas vilain, les fleurs d'automne, et tous les poètes l'ont dit. Je te regarde et je te donne mon billet qu'ils n'ont pas menti. Je te regarde et je... Letek kantuaren bertsio mundiala egin zuen, horretan dudarik ez dago. Baina ea zer iruditzen zaizuen Line taldeko Leire Leturiak eta Kristina Arantzabek egindako beste hau. Ez da ilun, ez da beldurgarri, egun joanen itzela. Oin galduek zapaldurik duten bide xahar bat bezala. Oin galduek zapaldurik duten bide xahar bat bezala. Mila negu, mila udaberri, astindu ditu ekaitzak. Banan-banan lurrean etzana, biziaroen emaitzak. Banan-banan lurrean etzana, biziaroen emaitzak. Eta bihar egun sentirako prest egongo da jantzia. Ur gainean isilik legoken mugazainaren ontzia. Ur gainean isilik legoken mugazainaren ontzia. Zatoz maite, ta azken larrosa, motz dezagun elkarrekin. Ez da bihar alferrik izango, udazkeneko San Martin. Ez da bihar alferrik izango, udazkeneko San Martin. Udazkeneko San Martin. Eta hala, poliki, poliki, azken argia itzaliz, etxe zahar maitagarriatan leiho guztiak zabalik, muga zarate.